Sartuko gara pixka bat alternatiba hitz egiten. Zenbait ekonomialarirentzako, krisi ekonomiko eta ingurumenekoaren aurrean, donuts ekonomia edo izan liteke proposamen edo alternatiba bat. Amsterdamen erabaki dute honi heltzea. Zer deritzozu, zein da proposamen honen funtsa, Lore, azaldi guzu pixka bat? Bai, proposamen honek nahiko bisuala da, ez? Eta jende haunitzek ontzat hartu du ongi irudikatzen duelako norantz joan beharko genuken, ez? Eta kentzen du erdigunetik gaur egun sistema kapitalistak daukan hazkunde, ez, mugagabeko hori edo etekinak metatzearen logika hori kentzen du erdigunetik eta kapa batean jartzen du, ez, edo zentruan jartzen ditu bizi duin batzuk izan alizateko behar diren, ez, oinarrizko behar horiek, ura, etxe bizitza, hezkuntza eta barrez, eta gero gainontzeko kapa batean planetaren mugak ezartzen ditugu, ez? Einstein aipatu ditugun, bedetzi muga horiek, eta orduan garatu beharreko hori, ez, bi zirkulo horien artean egonen zen, ez? Biziaren mugak eta planetaren mugak kontutan hartuko zituen esparru horretan. Ados. Beste alternatiba edo proposamen bat nahikotasunaren kultura izango litzateke, barneratuta aldugu jabetzen algara nahikoa zer den bizitza bizigarriak izateko, nola ikusten duzu oro har gizartea, Lorea? Galdera ona, niretzat, dela ezain bertze ezagutu den kontzeptu bat da, eta niretzat eitz interesgarria da, baina uste dut ez barneratua, igual ez da ezaguna ere ez dela, ez, esparru batzuetan, eta uste dut hori, adibidez feminismoaren esparruan, bizi duinaz, gero eta gehiago garenez, zainketaz, eta guztut, nahikotasun hori ere, igual presenteago dagoela, baina adibidez ekologismoaren edo bertze esparru batzuetan oraindik ez da hain ezaguna edo behintzat hain erabila, ez? Eta niretzat, Marko hitz interesgarri bat proposatzen du, alde batek hori, ez, planetaren muga kontutan hartzen ditulako, eta bizi duin nahikoak ezartzen ditu horrek ere, adibidez, aberastasunaren metaketa mugak ezartzen ahalko lizkioke, adibidez ere guainen transizio energetikoan, zenbat berriztagarri, zenbat ez, non, ez, nahikotasun printzipio honek ere ustut ekartzen alduela, ez, ikuspuntu on bat, zeintatik abiatu eta nola erabaki ez, zenbat berriztagarri ekoitzi behar den, nola ez, zertarako ez, zerreri lehentasuna eman, zertan nahiko bizitzeko, zer da nahiko eta zer beharrezkoa, eta horren, ez, beharrezko hori estaltzeko zenbat behar dugun, eta hortik gain gehiago behar dugu, ez, zenbat, ez, horroan, ustut, Marko hitz interesgarri bat dela, holako ez, transizioak gidatzeko. EH Bilduk egin zuen duela 2 urte energia estrategiarako proposamen bat, deskarbonizazioa, kontsumo murrizketa eta energia berriztagarriak oinarri zituena. 3 helburu zehaztu zituen, gutxi gora bera, 2055erako klima neutraltasuna lortzea, eta horretarako emisioak 180 murriztea 1980eko erreferentziatik, energia kontsumoa 150 murriztea 2019ko erreferentziatik, eta autohornikuntzarako 175ko tasa lortzea. Ez dakit proposamen hau egokia den, ze azpimarratuko zenuken, Lorea, zenbaki potoloak dira, horrek egunerokoarekin lotura zuzena du? Bai, egia erran Greenpeaceetik begiratuta nahiko proposamen egokia dela erran beharko nuke, ez azkenean bai zientziak eta bai normalean ez, Greenpeaceek egiten ditugun eskarietatik nahiko hurbil dago, ez, bai hori ez, emisio murrizketari dagokiola, energia kontsumoari murrizketari dagokiola, eta orain egia da, pixkat izutzen dituzte zenbakiak direla, ez, kontutan hartu behar dugu, gaur egun adibidez ez, Nafarroan 80% eta Euskal Autonomia Erkidegoan 80% baino gehiago erregai fosilak direla, eta kanpotik datozen erregaiak direla, orduan, ari gara erraten, 20 urtean, 80% dependentzia dugunetik, 75%ko hornikuntza tasa batera pasa behar dugula. Eta hori kontutan hartuta, energia berriztagarriak ezartzeko,
ditugun gatazkekin, ez? Egia da bai 50% ere murriztu behar dela kontsumo energetikoa, baina gaur egun 8% da Euskal Autonomia Erkidegoan energia berriztagarriekin estaltzen den, orduan 8% horretik 50%era igotzeko ere, hor badago tarte handi bat estali behar dena eta nahiko azkar egin behar den eraldaketa bat, orduan, bai, iruditzen zaigu apostu sendoa dela, behar dena, orain ikusi beharko da nola egin. Energia berriztagarriak aipatu dituzu, Lorea, seguru asko azken urteetan energia berriztagarrien beharra dugula eta horiek martxan jarri behar direla nahiko iritzi orokortua bilakatu da, baina implementazioek eztabaida handiak eragiten dituzte azken aldion, nagusiki eaen, Nafarroan badaudelako edo ikusten ditugulako, ez? Nola ikusten duzu auzia, zein da egin beharreko bidea, kezkatzen zaitu dagoen eztabaida sozialak? Bai, haunitz kezkatzen dit. Ze, aitortu beharra da, daukagun egoera, handi batean daukagula administrazioak edo agintariek behar bezalako garrantzia ez diotelako eman behartzen momentuan. Inorrek ez du pentsatu nola erregai fosilak utzi eta nola arautu energia berriztagarrien garapena. Eta horrek zer ekarri du momentu esanguratsu batean zeinetan inevitablea den erregai fosilak alde batera utzi behar izana, energia berriztagarriak negozio iturri bihurtu dira enpresa handientzat eta araudirik ez dagoenez, transizio energetiko justo bat administrazioak edo gizarteak gidatu beharrean enpresak ari dira handi batean gidatzen beraien interes ekonomikoen alde eta hori arazo bat da dudarik gabe, ez? Nire kezka da, gero, hori gizartean, edo batez ere herri mugimendu antolatuetan sortu den gatazka, ez? Uste dut, ez da, haitz termino dikotomikoetan ematen ari dela, ez? Edo berriztagarria handiak, edo ez, edo desarrollista zara, edo desauzkundearen alde zaude, eta uste dut, hain modu dikotomikoan planteatzen ditugunikan ez da, gris pila bat galtzen ditugula, adostasunerako minimo eta esparruak bistaz galtzen ditugula, eta horrek berriz ere arrisku handiak ditu, zeren eta gu eztabaidan ari garen bitartean gure etxaiak edo ez, benetako etxaiak edo erregai fosiletan onura ateratzen ari diren horiek momentuan haitz eroso daude, eta gu gure artean ez, aldiatu izan behar genuenak elkarren artean eztabaidan ari gara, eta gira zaila dela gaurtik biharrera erabaki konsensuatu bat izatea, baina eske ez dugu ere asti sobera, ez, Einstein erran dugu, aurten ja 1,5 gradoko langa gaindituko dugu, erantzun azkarrak behar ditugu, eta ojala denbora gehiago izanen bagenu, behar bezala eztabaidatu eta modu perfecto batean egingo bagenu, baina ez dugu astirik modu perfektuan egiteko, eta gris batzuetan mugitu beharko gara, eta nik uste dut hori. Adostasunak bilatzen hasi behar dugula herri mugimenduan, eta, agian instituzio batzuekin ere, optimoa ezpada ere, ona den zerbaiten bila. Urgentzia aipatu duzu, Euskal Herriko trantsizio ekosozialari aurre egiteko urgentziazko egoeran gaudela kontuan izanik, zein elementu nabarmenduko zenituzke eta zein dira zure ustez lehentasuna, Lorea? Seguru asko elkarrizketan aterako dira, baina laburtzeko. Bai, bat transizio energetikoarena argi dago, ez? Hori nola egin ikusi behar dugu, baina lehen aipatzen nuen bezala, ez? Sistema, egoera hau multikrisi bat da, eta dudari gabe gaur egungo sistema sozioekonomikoa bada arazo handiena, edo ez? Arazo desberdinen iturria, ez? Eta zentzu horretan, hau argi izanik, ez? Bilatu behar ditugu, ez? Gaur egungo sistemari eraldaketarako bidea ematen dioten alternatibak bilatzen, ekoizpen eredua aldatu behar dugu, ez? Ekoizpen eta konsumo gizarte batetik pasatuta, ez? Aldugun guztia ere konsumitu, pentsatu, ez? Hori nahikotasun printzipio horretan, zer da benetan behar duguna, zer da benetan ekoitzi behar duguna, nola ekoitzi behar dugun, ez? Alde horretik, elikadura eta mugikortasun ereduak gakoak dira,
Eta, bueno, Einstein errandu tena, erregai fosilak alde batera uztea. Bai. Ados. Bueno, erregai fosilak aipatu dituzu, Euskal Herria bada erregai fosiletan oinarritutako industriak eutsi duen herrialde bat, besteak beste. Ikusten ari gara adibidez autogintza krisian sartu dela, edo behintzat gaia badagoela mahai gainean, Volkswagenek Alemanian kaleratzeak iragarri ditu, nola egin beharko litzateke trantsizioa industrian, pentsatzen dut zehaztasunez egiteko proposamenik ez duzuela izango oraindik, baina zerri begiratu behar diegu lorea, zer ezin dugu albo batera utzi. Hori da, Greenpeaceetik ez dugu proposamen zehatzik, azkenean gu erakunde ekologista da gara, eta industriak, langileak hori dena funtzionatzen duen, ezagutza gutxiago ditugu, eta alde horretik, lehen aipatu dudan, sindikatuekiko aliantza hori estrategikoa da. Gu bai erraten duguna da, transizioa planifikatu behar dela, eta planifikatzen hasi behar da, ja. Argi dago, adibidez ez, autogintzara joan da, erregai fosilak behar dituzten autoak lehen saltzeari utzi behar diogula, eta hori aspalditik badakigu. Eta Volkswagenek, Mercedesek hori aspalditik badakite. Kontua da, behar dutela beraiek, ez? Egin transizio plan bat nola pasako diren erregai fosiletan oinarritutako motor batzuetatik elektrikoetara edo inkluso bertze gauza batzuk sortzera. Hor, erran dutena sektore batzuk murriztu edo desagertu beharko dira. Bertze sektore batzuk eraldatu. Eta bertze batzuk hazi egin den dira. Berriztagarriena, efizientzia energetikoari lotutako sektoreak, mugikortasun kolektiboari lotutako zerak, hor badaude, ez? Aukerak, ez? Espanditzeko, eta hor, planifikazioa beharrezkoa, planifikazioa nola eraldatuko den industria bera, planifikazioa langile horiekin zer egingo den, ze alternatiba sortuko diren, eta horra adibidez, badaude ikaspen interesgarriak, adibidez, ikatza ere alde batera utziko genuela pentsatzea zailtzen urte batzuetan, eta Europan handi batean, eta Espainiar estatuan antzinera pauso handiak egin dire alde horretik. Eta hor badaude ikerketa batzuk, ez, aztertu dituztenak, hori, ikatza lantzen zen eskualde batzuetan, transizioak nola egin diren, eta ikusi da, transizioiek planifikatua zeudenean, haunitzetan onuragarria izan dela, hau da. Eskualde horretako personen bizi baldintzak lanerako aukerak hobetu direla, nahiz eta orduan garrantzia handiko industria bazen ikatzaren, ez? Ikatzetan oinarritutako zentrala nahiz eta horiek itxi, sortu diren alternatiba planifikatu, zaitz onuragarriak izan dira, baina, klaro, aurre ikusita lanketa bat eginaz, eta urtetako lanketa bat eginaz, eta ikusita ze lanpostu alternatibo, edo ze aukera alternatibo sortuko zen orduan. Hortik joan behar da, proposamen zehatzak ez ditugu, baina egiten hasi behar da, bertzela hori, egun batetik bertzela, Volkswagenek istea erabakiko du, ego globaleko herrialde batean, hobe ateratzen zaiolako, eta hemengo langile guztiak kalera joan dira, eta hori ezin dugu transizio ekologiko justo batean onartu.